hau etortzea hemen alde honetan. Bat bestietan azartzea hemen. Hemen un, seguro? Eskuiko lehen bai. Bat nik errantziko ikusita azartzea. Plan orokorren esan zuetera. Oida. Hola, ez da genizko. Plano generalena da, California, igual do plano berria letra igual da dutena. Berez da portalet izatu deskuiko ezkerrekoa. Plan original ebiatuko du ez dela. Ez? Aterako zer dugu horrein. Ja, sorry. Aurkeztu dutena, proiektua. ¿Euskaraz denek dakigu edo preferís que haga los dos idiomas? A ver, yo euskaraz pizka, baina... Vale, no puedo... Lo que no entienda ya... No, hago en los dos idiomas, no hay problema. Entiendo que... Voy a hacer primero en euskera y luego en castellano, ¿vale? Ez, berez, zita. Zure zaude zen egotzi ez? Ez ni zemengo idazkari kontortzailea. Vale. Ez ni bulegoa sartutatu niz. Vengo gai juridikoak. Cinco de, o sea, el sorteo va a ser para ellos dos primero, ¿no? El grupo 1. Eso es. ¿Y vais a hacer más sorteos luego? Lo primero vamos a hacer 3 sorteos. Bueno, 3 sorteos no, porque el grupo 8 es solo una persona. Vale. Pero vamos a hacer 2 sorteos, el grupo 5 por un lado y el grupo 7 por otro. Entonces ya, una vez definida la relación entre aspirantes, luego ya vais eligiendo. Y ahora no solo 2 viviendas, los que estamos en el grupo 7 no vamos a elegir nada, pero quedaríamos ordenados por si algo ocurriera. Eso es, eso es. O sea, que si eligen, o sea, si esto se acepta, ¿qué quiere decir? Ya en esto no hay... Sería la lista de espera. Claro, eso es. Pero ya quedaría definida la relación del orden. Muy osondo.
azkeneko proiektuan, Ah. Korretaien, honekin zerbiak eta ordenak zer bali malo, aukerak honen da. Bai, osea, hemen ¿cuál sería? Loten zerren Arazasuna. Igual ahora lote 4 lote 4 Ikusi goean non? Bai, berdina da bakarri dauna Gipuzkoan arraiz. Ah, bueno, lote. Baina lote irudia berdina da. Dauna da, bestaldea jarretan. Hemen ez da. Ikusten gaudela, hemen jantzunagatik jarri Debe ser lote 4 de Dinamarca. Bai, oza, zenbakia da lehetondo. Lote 4 de La hora al revés, son dorados. Uno dela hemen. Hau da uno de. Eta Eta hau da uno de. Plana da igual bakarrik hor daudela. Eta hona da marazkia aderatzen baina, bueno, horrena, holaxe da bezala fotokopia ez, bai, ere... Bueno, ardiak azu ez, nola da. Plano matrika. Hoi argituta. Vale. Bueno, ordu bandak eta 7, eguerdion. Iskabean daztea, baina eskaituko gara azkarriten, bale? Gaur, bueno, kamion badakizue hogei etxe bizitza egiteko proiektu dago, ja martxan hasi da obra, eta hogei horietatik 18 ja adjudikatu ziren lehenengo fasean, eta bain gehatzen dira 2 etxe bizitza adjudikatzeko, justo gela bakarreko 2 etxe bizitza, bale? Orduan, lehengo duela 2 aste ja publikatu ziren pleguak, nola izango zen prozesua, eta izena batea zabaldu zen, hau publikatu zen martxoan 3an, eta utzi zen 7 eguneko epe bat reklamazioak sartu alizateko. Ez da reklamaziorik sartu, orduan behin-behinean publikatu zen zerrenda, behin-betiko bilagatzen da, ¿vale? Como decía, el 3 de marzo se publicaron las listas provisionales de aspirantes que dieron su nombre para participar en el proceso de adjudicación de las 2 viviendas, alguna de las 2 viviendas de una sola habitación. Dejamos un plazo de 7 días para poder meter las reclamaciones oportunas. No hubo ninguna reclamación, por lo tanto, la lista provisional se convierte en definitiva. Orduan, esan deten bezala leheno, hiru multzo, bueno, bakoitza zituen baldintzen arabera multzo ezberdinetan sartzen aspirante bakoitza. Kasu honetan, 5. taldian 2 pertsona ditugu, 7. taldian beste 2, eta 8. taldian pertsona bakarra. Orduan, ingo duguna da, 2 zozketa ingo ditugu, alde batetik ingo dugu 5. taldeko 2 pertsonen artean, relazioa bien arteko zein gatzen da lehenengo eta zein 2. aukeraketan definitzeko, berdina ingo dugu 2. taldeakin, 7. taldeakin, zein da lehenengo aukeratzen, eta 8. taldean bakarra dagonez, ez da zozketen beharrik, ¿vale? Como decía, hay 3 grupos, en este caso en el grupo 5 tenemos a 2 personas, en el grupo 7 a 2 y en el grupo 8 a una sola persona. Por lo tanto, vamos a hacer 2 sorteos en el grupo 5 para definir cuál de las 2 personas elige antes y lo mismo con el grupo 7. En el grupo 8, como no, hay solo una persona, no hace falta hacer sorteo. Vale, perdón. Bueno, bizen bakizko 2 bola ditugu, bata eta bia, eta biak sartuko ditugu, utxa dagoen goitxan, bale? Vale, behin betiko bilakatuan zerrenda hontan, ikusten zenuten bezala, lehenengo taldian ditugu Miren Pakea Lasarte Garmendia eta Iker Merino Arizeta. Orduan, lehenengo pertsonei Miren Pakea emango diogu bat zenbakia,
eta Iker Arizetari bi zenbakia. Hau ez da zenek aukeratu behar du lehenago, ezik eta bola zenbakian harremana, bale? Berdinengo dugu bigarren taldeekin, Asier Aizpurua izango da bat zenbakia, eta Ibai Osabiaga izango da bi zenbakia, bale? Ordu nuen ja, horren arabera, bolak. Lehenengo da, lehenengo taldeantzat, suposatzen da. Edo azpitik astezate. Ateko egun, hau da bosgarren taldea. Hau da bosgarren taldean da benak. Hau da, Miren Paquea Lasarte eta Iker Merino. Vale. Bosgarren taldea diana, esplikatu ze diferentzio. Bosgarren taldeak azazpigarren artean, pliegotan talde bat gorago da, bosgarren taldeak. Orduan lehentasuna dauke, beraiek aukeratzeko garaian, bai zozketan eta bai aukeraketan. Bai, hoi da. Orduan, benetako zenbaki bat edo bi atatzen den momentun, Miren Paqueak edo Ikerrek ikudu lehentasuna aukeratzeko etxea, bale? Dakizuen bezala, bi etxe bizitza dira, lote 4, lote 5, bi etxeen baldintzak pasaizkizuegu paperian, baina bat de etxe bizitza, 52,5 metro karratura belgarri, 24,48 metro karratu terraza, trasteleku bat, garaje bat, prezioa 1,700, 619,36 euro. Eta bigarren etxe bizitza, bat zenbaki duna, logela bakarrekoa ere bai, 51,59 metro karratura belgarri, 24,48 metro karratu terraza, trastalekua bigarren zenbakia, garajea bigarren zenbakia, eta prezioa 1,4,619,38 euro. Bale? Bueno, bi datuak eman da. Bat zenbakia. Miren Paquea, Lasarte, Garmendia. Presente dago, beraz, aukerak eta momentu nik behar du. Bai, banik lote lau, bat B. Lote lau. Lau bat B. Lau bat B. Bat B. Bale. Bale, eta bigarren bola ez da beharrik, bakarra dagolako. Orduan bi zenbakia, Iker Merino Arizeta. Aukerak hemen presente dago, zik aukerak eta inberdu. Ez du ez? Bale, bosgarren lotea, bat Bai. Bale, aukerak eta indezue, hau pasako zaizue dokumentazioa aste honetan bertan sinetu ezazuen adjudikazioa, eta hor, pasako izugu informazioa jarriko kontatu zuekin, bale? Baina, juna horretik ingo dugu bigarren taldean zozketa, jakiteko bi hautakon batek ezezkoa emango balu momentun batian, zuei dituko zaizue, bale? Aukerak eta besteak. Bai, fenomena horrenoko bia sartuko ditu, eta orduan horiek zerbait gertatuko balitz, edo norbait atzea jungo balitz, zerbait nontatik irako genuke. Bat zenbakia berriz. Dala, Asier Aizpurua. Asier Aizpurua izango litzateke lehenengo pertsona lista esperan, Ibai Osabiaga bigarren pertsona lista esperan, eta Antonio Tamayo hirugarren pertsona lista esperan. Bueno, eskarrik asko bertaratzetik eta izan dakoa. Bueno, eta hemen, hartu zuenakin, guain gu pasako jau ja, bestekin olen du, Iturriozei, konstrukziones Iturriozek jasi da horreten, orduan, erarte, zerbait, gu balit gu ja basako jau ja bestekin indun bezala, beraiei, zuen datuk edo, harremanetan jarriko gaurretek igual eskatuko izuenik datu bat edo, eta ja beraiei pasatzen jau, eta beraiei deitzitu ez, beraiei egiten dute kontratua zuezin. Bestei esan ziguten, guen urtarrile 8 niko zutela, baina hasiria eta dabiltza gazeak bilarekin, eta guendik ez dira hasite. Ez dituzte kontratuakin, baina lehizte egingo dute. Orduan, bueno, guk esango jo guain datu zean, eta beraldi guten esan pixka zehazki, noizko bankuakin, zer, eta ditzen barra mazu, pixka margen txiki bat emateko behintzat. Orduan, baina, bueno, ni ja hor zubilan egingo dut, eta gero ja bereiekin ditzengo zen. Eskerrik asko. Bale, bueno, zer da. Eskerrik asko.